Gaur 21, mende berriak dakarkigun etorkizuna irudikatzeko lurraldea. Gaur 21, Eusko Ikaskuntzak eta Euskadi Irratiak elkarlanean ekoiztutako saioa. Ongizatea eta zaintza erdigunean ipiniko duen eredu baten alde lan egiten dihardute hainbat erakunde eta mugimendu. Euskal Herriko biztanleria geroz eta helduagoa da, eta dagoeneko agerian geratu da herri osasuntsu eta inklusiboago bat eraikiko badugu, gure zaharren zaintzak kalitatezkoa izan behar duela. Bai beraientzat lehen lerroko eragile gisa, bai eta sektoreko langileentzat ere. Zalantzarik gabe, zaintzaren esparrua protagonista izan da agenda publikoan. Izan ere, gizarte eta osasun zaintzarik gabe, nekez izan gaitezke sortzen ari diren krisiei aurre egiten dien gizartea. Gure lurraldeko zainketen arreta eredua eztabaidagunea da. Erkuden Aldaz, Matia Institutuko zuzendarikidea. Pertsona da zaintzaren protagonista eta pertsona ikusiko dugu eta ez pertsonaren zailtasun edo gaixotasuna. Zaintza pertsona ardatz hartuta burutzeak dakar bere gaitasun, nahi, bizimodu, desio, ohitura eta barretan oinarritutako arreta ematea. Eta beti ere bere parte hartze eta erabakietan oinarritua izango dena. Arreta eredu hau, pertsona guztiok pertsona garen heinean dauzkagun eskubideak bermatzera bideratzen da. Eta hau, honek logikoa eta ohikoa eman dezaken arren, zaintza alorrean maila eta esparru askotan aldaketak burutzea dakar, ez? Bai erakunde mailan, eguneroko funtzionamenduan, zaintzaileen ahalduntzean, eta bar. Zahartze prozesuetatik eratorritako aldaketak eta premia berriak sortu dira. Pertsonek protagonismo handiagoa eskatzen dute eurak zaindu nahi dituzten moduari dagokionez, egungo sistemaren mugak agerian utziz. Aurreikuspen demografiko guztien arabera, zaintza behar duten pertsona kopurua handituz joango da eta familietan zaintzeko aukera dutenen kopurua murriztuz joango da. Aldi berean, joera garbi bat dago etxean zahartu nahi izatearekin eta etxean zaintzak jasotzearekin. Gizon eta emakumeek modu parekidean partekatu beharrekoa, eta gutariko bakoitzaren ardura da eta baita erantzukizun kolektiboa. Ez bakarrik familiena, baizik eta erakunde publikoena, irabazi asmoko naiz gabeko gizarte ekimenarena, nola parte hartze komunitarioko mugimendu eta elkarteena. Honetaz gain zaintza zeharkakotasunez lantzea beharrezkoa izango dela uste dut, bai gizarte sektore eta ezagutza alor desberdinen eskutik, bakoitzak bere ezagutzatik, zainduak diren pertsonen eta zaintza burutzen dutenentzat testuinguru seguru eta doin batzuk sortzeko. COVID-19 krisiak agerian utzi du zaintza ereduak biziraupena bermatzeko duen garrantzia. Sistema prekarizatu baten ahulizeak dituen eredua, giza baliabide eta baliabide material urriak dituena, eta balio tekniko eta giza balio handiko ehun profesionala dituena. Zaharren egoitzen eredua kolokan ere jarri da. Pertsona ardatz duen arreta ereduan oinarritua egon beharko lukete eta egoitzetan etxe baten esanahia ahalik eta modu fidelean betetzeko helburuarekin. Honetarako hainbat gauza dira garrantzitsu, adibidez, inguru eta espazio fisikoaren garrantzia, pertsonak bizikidetza unitate txikietan bizitzea, pertsona gutxi batzuk partekatzen dutena, etxe itxura duena, eremu pribatu naiz publikoak dituena eta espazio hori bertan bizi direnen ohitura, gustu eta barretara egokitzea. Eta bestalde batetik adibidez unitatean era egonkorrean dauden erreferentziazko profesionalak egotea, ez? Hau ezinbestekoa da. Argi dago, zaintza ereduari buruzko eztabaida puri-purian dagoela, eta Euskal Herria 3 administrazio desberdinetan antolaturik egoterakoan, gizarte ongizate eredu zeharo bestelakoak ditu. Eusko Ikaskuntza 2019 urtetik dabil Euskal Herrian dauden gizarte zerbitzuen ereduen azterketa konparatua egiten, haietatik ikasi eta berrikuntzak proposatu ahal izateko. Joseba Zalakain, SIZ Dokumentazio eta Ikerketa Zentroko zuzendaria. Ezberdintasun handi bat da, iparraldean edo Frantzia osoan ez dagoela etxean arreta ematen duten familientzako diru laguntza bat. Bai Nafarroan eta bai Euskadin badago diru laguntza bat bakarrik zaintzailei ematen zaiena etxeko norbait zaintzearengatik eta hori ez da ematen iparraldean, ez da ematen Frantzia osoan. Bestalde batetik, beste alde edo ezberdintasun handi bat da iparraldean prestazio ekonomiko baten bitartez joaten direla pertsonak bai egoitzetara eta bai etxez etxeko laguntza jasotzera eta berriz gure artean normalagoa da zerbitzuak zuzenean jasotzea eta egia da ere iparraldean dagoen zerbitzu motak
hegoaldean daudenak, baina murritzagoak, ez gutxiago baizik eta mugatuagoak direla. Politika publikoetatik egiten den inbertsioa zuzenki proportzionala da zaharrek beraien zaintzarako izango dituzten zerbitzuen estaldurarekiko. Finantzazioari dagokionez, nire ustez iparraldagoen sistemak baditu bai Nafarroan eta bai Euskadin dauden sistemenekin konparatuta alde onak edo alde hobeak. Alde batetik pertsonek edo erabiltzaileek ordaintzen dutena bai egoitzetan eta bai etxez-etxeko laguntzan hobeto araututa dago. Normalean egoitzetan bizi direnak batez ere janaria eta alojamendua edo OEA edo gela ordaintzen dute, baina ez dute zaintza, bai zaintza sanitarioa edo beste eratako zaintza ordaintzen orokorrean. Hemen hegoaldean berriz denetatik ordaintzen da eta erabiltzaileek ez dakite oso ondo zer ari diren ordaintzen. Eta beste alde batetik ere gogoratu behar da, iparraldean edo Frantzia osoan dagoen sistema ezartzeko orduan kotizazio berri bat ezarri zela, bai langileek eta bai enpresariek ordaintzen duten kotizazio bat. Eta kotizazio berri horrekin sistemak beste iturri ekonomiko indartsua jaso zuela. Badaude beraz, elkarlanean lantzeko esparruak eta partekatu daitezkeen formulak. Ikus dezagun aurrerantzean zaintza erdigunean ipintzeko gai garen Euskal Herriko erpin guztietan. Elkar zainduz, errespetutik eta duintasunez. Eusko Ikaskuntzaren eskutik Euskadi Irratian, gaur 21.